Jakin badakizue urteurrenak elkarrizketa egiteko aitzaki gisa erabiltzen ditugula eta oraingoa are bereziagoa da elkarrizketatu soilak izatetik harago lankideak ere badirelako. Hain zuzen ere, aurten Antxeta Irratiak 25 urte beteko ditu eta aitzaki hori baliatuta orain Irunen duten egoitza honetara gerturatu gara, batetik Aitziber Zapirain eta bestetik Agus Hernan elkarrizketatzeko. Beraz, lehenik eta behin bikote mila esker bazuen txoko berri honetan harrera egitegatik eta konta eguzue, hasierara joko dugu izan ere 25 urte zifra borobila da, baina azka zen hasieratik. Nola gogoratzen dituzue Antxeta Irratiaren sorrerako lehen urte horiek? Hori da, historia egiteko eta dinosaurio batendako ariketa interesgarri bat, ez? Garai horretan, nik lan egiten nuen gure irratian, horko zuzendaria nintzen, eta bai beti neukan Bidasoako arekiko horrelako kezka, euskara egoera, eta bar. Eta bai ikuste genuen Frantziako sistema irrati komunitario, irrati elkarteen dako zegoena, hemen zegoen bat ere garatua horrelako sistema garantista bat, gaur egun bai ikusten genuen bai aukera bat zegoen. Aukera bat zegoen proiektu iraunkor bat martxan jartzeko. Iraunkorra hitza handia da, zeren duela 25 urte abiatu genuenean Hendaiako zentroan lokal batekin, Boulevard de Gaulle deitzen den karrika horretan, gaur egun ja ez gaude hor. 2 urte beranduago ja krisi sakon bat bizi izan genuen, beti bezala diru arazoak, horrelako proiektuak beti oso fragilak dira, baina gaititu genuen egoera hori eta 25 urte beranduago hor gaude. Lantaldeko 8 pertsonerekin, ez da gutxi, eta egunero 24 ordu, eta gaur egun proiektu multimedia bat izaten, ez? Hori da, imaginatzen dut hasierako kontestuarekin alderatuta egoera asko aldatuko zela 25 urte hauetan, ez da? Bueno, 25 urteko bibilbideak egia esan gaur egungo Antxetak ez du zer ikusirik iraganeko horrekin, ez? Garai batean FM bidezko irrati soila zen, denokinen ala, eta iruditzen zait azken 5 urteetan edo Euskal Herriko tokiko komunikabide askok ere, guztiok ez, esan behar dagolako ez dagoela denon eskura, askok jauzia eman ahal izan dugu, pixka bat Euskarri ezberdinetan aritzera. Orduan, Antxeta gaur egun 3 urte daramantzan lankideentzat edo ia hasieratik gauden ontzat, bi errealitate oso ezberdin dira. Nik gehituko nuke ere kontestu soziolinguistikoa, nik uste garrantzitsua da. Duela 25 urte, Hendaia, Irun eta Hondarribi kontestu soziolinguistikoa gaur egun guarekin alderatuta ez du ezer ikustekorik. Arazo berriak daude. Erabilpena, gaztetxoak, erabilpena eta hori egia da. Baina egia da ere kontestu askoz favorableagoa da. Bigarren elementua kontestu politikoa, ez? Patxuergoa, txingudi asoa patxuergoa, duela 25 urte, azten zen, justo, dakizen bat noiz hasi zen, ez dut buruan, baina azten zen gaur egun Bidasoko lurraldea kohesionatuagoa dago, gero eta lankidetza handiagoak daude, oso normala da gu bezalakoak Hendaian bizi eta Irunen bizitza egitea, hori gauzaiek oso normalizatu dira, eta nire ikusmoldea guk garapen horretan, bai euskara arloan, bai lurraldearen kohesioari begira, gure ekarpen garrantzitsu bat ere egin dugu, ez? Bai, hori aipatu behar nizuen, hain zuzen ere horrelako proiektu bat zerotik abiatzea ez du bat ere errexea izan behar, eta imaginatzen dut lehen urte horietan arazo edo zailtasun bereziak izango zenituztela, ez? Batez ere ikusteko hori proiektu honek etorkizunera begira nolako ibilbidea izan zezakeen, hau da, hasierak ez ziren errezak izango, ez da? Ez abentura bat izan zen, hori egia da. Egia da, gentozen gure erratearen esperientziarekin, gure erratearen babesarekin, eta guretzat hasieran oso lagungarria izan da Hendaian frekuentzia lortzeko, gero etorri dira ere frekuentzia legal bat lortzea edo bera eta lezakaren dako, salto eman dugu horren bitartez bera eta lezaka, zeren hor dago errealitate bat, oso mugikortasunaren aldetik Irungo jende asko bizi da lezaka edo beran, edo lezaka eda berako betiko pertsonak lan egiten dute hemengo eskualdean, eta Hendaiari begira antzeko parezido. Orduan,
zentzu horretan, komplejo izan da, ekipo bera, gaur egun lehenengo ekipoetatik pertsona bat segitzen du, eta ez da gutxi, hori, aldaketak egon dira urteak, baina egia da, ja sartu zen bigarren ekipoaren txanda, Koldo Aitziber Aitor, hor daude, ja iraunkortu zen ekipoa, eta hori elementu oso interesgarria da, zeren horrelako proiektu fragiletan, askotan, jendea asko aldatzen da. Sartu eta atera, eta bar, eta kuriosoa da, Antxeterreteren kasuan, bigarren txandako ekipoan, duela 20 urtekoak inguruan, sartu ziren, egilitu dira. Eta niretzat hori da elementu oso positibo eta segurantzua zeden errelebo dago. Hori da, aipatuko dugu ere, Antxeta irratia, irrati komunitario gisa definitzen duzuela, jende askoak agian ez du imaginatuko zer den hitz honen zergatia edo arrazoia, ez? Igual askotan bai entzun da, baina ez da inbeste ulertua, ez? Ni bakarrik izango nuke, seguramente jendeak bai badu buruan irrati libreen kontzeptua. Duela 30 urtekoak, bai Frantzian sortu zela, 78ko maiatzaren inguruko mugimenduan, eta erostek irrati komunitarioa zer den, eta itxuko diota itxu, bera oso ondo sustraitua du, zenbait balore aurrerakoian jarritutako proiektu bat. Baitzi berri emango diogo hitza. Bueno, definitzen dugu komunitatea azken batean, euskaraz ez da asko erabiltzen hitza, egia da. Guri Antxetari gertatu zitzaion, 10 urte bete genituenean, zer egingo genuen pentsatzen hasi ginenan, hartu ginen gauza asko egiten genituela, baina inkonstienteki, ez? Paper gainean jarri gabe, zergatik, norekin, zertarako, zein helbururekin, eta orduan hartu ginen, genuela komunitate trinkotu bat, ez? Agusek aipatu 8 langile garela, oraldi hau azken 5 urtetakoa izan da, gainontzen beti 3-4 ginen, 3 eta oinarrizkoak dira kolaboratzaileak. Ze azken batean, kolaboratzailerik eztean gu edozein irrati pribatu izango ginen, oinarrian elkarte bat gara. Orduan guri iruditzen zaigu beti komunitatearen kopuruak izan behar duela langilenak, baina asko zera handiagoa. 25 urteko ibilbidean, komunitate hori geroz eta gehiago handitu eta trinkotzea da gure betiko erronka, ze garaibateko gure edapen bailarako komunitatearen beharrak, gogoak, gustoak ezberdinak ziren gaur egungoari konparatuta, ez? 4-5 hanka dira gure komunitatea definitzen dutenak, bat hasirakoa euskararen normalkuntza prozesuan, eragile aktibo izatea, ze gaur egun igual ohitu gara, zorionez, nahiz eta ez den betetzen euskaldunon hizkuntza eskubideak betez ere bidasoaren alde honetan, beteak izan daitezen iparraldean jarraitzen du egoera ez ofizial batean, baina Antxeta hasi zenean kasik ez zegoen euskara teknikaririk. Prentsa guztiak gaztelera hutsean jasotzen genituen. Ordezkari instituzionalek apenas hitz egiten zuten euskeraz, beti gurekin, aparte, elkarrizketa bat, orduan euskal komunikabideak itxaron egin behar genuen, berez, 30 segunduko korte bat bakarrik behar genuenean, ez? Orduan, euskal hiztunen komunitatea besteak beste ere bada Antxetarena, bada zenbait urte ere, irrati komunitario feminista bezala izendatu genuela proiektua, uste dugulako komunikazio eredua ez balin bada feminista, bazterrean uzten dituela hainbat gizatalde edo pertsona. Horrez gainera, badaramatzagu 15 bat urte, saiatzen memoria historikoaren berreskurapenean, bai ikuspuntu lokaletik edo bai agian Euskal Herria nazio bezala aintzate hartuta gogora ekantzen dituztenak hainbat adibide, ikastolen sorrera, tortzen zait burutara. Gainontzean saiatzen gara, nahiz eta euskara hutsean lan egin, gizarte eredu inklusibo bat ez sortzen, baina bai behintzat horretara bideratzen gure entzulea, ez? Azkenean testu inguru, nazioarteko testu ingurua da hemen ere tokian bizi duguna, eta ez dira garai erresak, giza eskubideak egunerokoan urratzen direnean iruditzen zaigu, hoien alde egiten dugunok ez dugula isildu behar, eta ohar erreakzionarioen aurrean ere, badaukagula zer esan, orduan Antxeta irratiaren bidez saiatzen gara komunikazio eredu inklusiboa
bultzatzen giza eskubideak oinarri dituena, eta gero beste bat Agusek aipatu duenaren arira da eskualdea saretzea. Nik uste dut, hemen bizi garenok oso natural gurutzatzen dugula Santiago zubia batzutan inoiz ez, eta igual egun bakarrean lau aldiz. Orduan, nik uste dute lortu dugula bidasotarrak ez arrotz sentitzen baiaran, ez? Endaiar bat Hondarribian etxean sentitzen, eta lesakar bat Irunen baita ere, ez? Pixka bat hori da gure jarduna, leheno sakabanatuago zegoen, ez? Endaiara hemendik joaten ziren esnekiak erostera eta hondartzara. Eta, bueno, olako gauzekin apurtzen saiatzen gara. Orduan, Antxetaren komunitatea, gure kolaboratzaile sare zabalak pixkat guzti hori barne biltzen du. Eta aipatuko dugu aurten 25 urte betetzen direla, ez dakit zeintzuk izan diren 25 urte hauetan Antxeta irratiaren bilakaera markatu duten mugarri nagusia gertakariak azkenean bilakaera hori mugatu edo markatu dutenak. Beti etortzen zaigu burura elementu negatiboak, ez? Uholdea lokalean, ez? Kriston kolpe izan zen hori, gainera aste santuko igande batean, eta Aitziber hasi berria, lehenengo eguna lanean. Orduan, baina nik uste dut, hori ez da importanteena. Importantea da, nik uste dut hor, bizpairu elementu aipatuko nukera. Bata izan zen inaugurazioa, hasiera, lokal berria, Hendaiako zentroan kokatuta, eta bar. Bigarrena, nik kokatuko nuke ekipo berriarena, duela 25 urte gutxi gora bera, ekipo berria, azken, orain gaur egun dagoen ekipoa, eta geroztik etorri diren gazteak, eta gainera gehienak neskak, eta lesaka eta berakoak. Azpimarratzekoa da elementu hori, interesgarria. Eta gero hor nik azpimarratuko nuke elementu importante bat, duela 4 urte salto bat eman ginun multimediara. Gaur egun Antxeta ez da Antxeta irratia. Nik gero dituko nioke Antxeta media, gure webgunearena. Eta hor dago bideogintza, hor dago podcastek ekoizpena, sare sozialetako eguneroko eta minutuero elikatzearena, estudio berriak, digitalizazioa, eta nik azpimarratuko nuke ere gaur hemen dauden estudio berri batean, duela hilabete bat inauguratu dugu edo ireki dugu, eta guretzat izugarrizko urraz bada, bi estudioetan horreitzen dugu lana, bata Hendaian sokoa zonalde industrialean dagona, hor dago estudio zentrala, eta bigarrena hemen Irungo zentroan gaude, estudio digital batekin, ez? Aipatuko dugu beraz, 25 urte hauetan imaginatzekoa denez, kazetariaren lana ere asko aldatuko zela, ez du zerikusirik izango hasierako kazetariaren zereginak edo egitekoak eta baita baldintzak ere baita gaur egungoekin alderatuta, ez da? Nik esango nuke bereziki gure kasuan behintzat azken 5 urteetan eraldatu dela, ez? Guk apustua egin genuen, ni beti entzuten nuen irratian, bai Agusi eta bai lankidei, aurrerapen teknologikoak ez zirela gure etxai. Aurkitu behar genuela beraiei zukua ateratzeko modua, euskara eta tokiko komunikabideak bertan kokatzeko modua. Orduan guretzat, leno bakarri mikrofonoa jartzen genuen, orain mikrofonoa, argazkia eta bideoak ere. Beraz, gu ostegunero biltzen gara lantaldea eta identifikatzen dugu hurrengo astera begirako jarduna. Ez guztia, segun batetik bestera aldatzen dira gauza, baina bai bentsat zer landu nahi dugun, nola landu nahi dugun, ze informazio iturrirekin, hori ere hasieran ez genuen egiten, hasieran lekua egiteko, ze gure eskualdean beti egon dira komunikabide lokal ugari, baina gu izan ginen euskaraz eta irratiak lehenak eta oraindik ere bakarrak irratia izanik gure oinarri, ez? Orduan guk tendentzia genuen guztietara joatea, erakutsi behar genuen hor ginela, eta besteek gazteleraz egiten zuten hori euskaraz ere egiten alzela, ez? Eta gero erakutsi behar genion euskal komunitateari, zer ohitura aldaketa handiak dira, euskaraz ere jaso zezakela informazio hori. Orduan gure eraldaketa nik uste dut azkenengo 5 urteetan bereziki nabarmen. Bai. Hori da, ondo aipatzen zenuen bezala, gure inguruan ere, hau da komunikabideen, gure eskualdean komunikabideen testu ingurua asko aldatu baita urte hauetan, ez da? Bai, nik uste dut.
indikalarea esperatuko nuke elementu bat, da lan fluxa nola antolatzen den, eta nik uste dut oso adierazgarria da. Lehen, egiten genuen, egoizean, identifikatzen genituen ze gaiak tratatzen ziren, pentsatzen genuen amabietako informatiboa. Gaur egun ja ez dugu pentsatzen amabietako informatiboa da, beste tresna bat. Pentsatzen dugu nola lehen bailen sartu sare sozialetan informazioarekin, eta askotan gu patatutako informazioa bilakatu da albiste nazional bat. Hori ja gertatu zaigu, zerbait, adiz ere mugan inguruan gertatu diren gauza asko, azken urteak eta guztiok badakigu, horren inguruan sortu den informazioa guk izan gira lehenak eta markatu inkluso agenda. Nik uste hori elementu interesgarria da, nola aldatu den lan egiteko manera, eta itzen bere aipatu duena. Panorama komunikatiboa ere aldatu da, baina igual ez hainbeste. Komunikabide, ni duena 25 urte ikusten dituen komunikabideak hor segitzen dute. Egia da, irundero hor dago euskaraz ari duena, baina beste gehienak dira komunikabide erdaldunak, eta guk beste espazio bat okupatzen dugu, eta azken elementua gu bilakatu gera, bai instituzioen dako, bai kirol kluben dako, bai zenbait, agente sozial, ekonomiko, politiko, sindikalen dako erreferente bat, eta lehen galdetzen zenun hasierakoak hori zen elementu importante bat, ez genuen existitzen, ez ginen erreferente bat, eta referenteatzen hori lanarekin uste dugu lortu duela Antxeta-Irratiak. Aipatu dugu teknologien bilakaera, imaginatzen dut honek ere etorkizunera begira, erronka berriak planteatuko dituela, ez da? Hombre, bete-betean harrapatzen gaitu adimen artifizialaren gaiak, gaur egun telefono mugikor bat daukan edonor, badirudi kazetaria dela, ez? Edo orduan nik uste dut, gaudela aro batean alde batetik informazio iturri fidagarrietara jotzeko eta jendeak identifikatu gaitzan komunikabideok informazio iturri fidagarri bezala, ez? Egiazkotasun hori bermatzen duen tresna bezala, eta ez ondoko bizilagunak igo duen bideo bat euskal onoizkoa den eta zer daukan berari askotik. Eta gero guk, kazetari bezala informazio bilaketan, adimen artifizialaren erabilera edo informazioaren eraikuntzan, ez? Nik uste dute ezin dugula beste alde batera begiratu, bestela olatuak harrapatzen du, eta askotan euskaraz ari garenean eta txiki garenean pentsatzen dugun nola helduko diogu horri, nahiko dugu egunerokoan informazio guztia euskaraz ateratzen eta ez? Baina, zorionez, Euskal Herrian, daukagu berria bat, ez? Eta bera da intzindari, eta guk hau egin dugu, eta orduan, guri egia da askotan antxetan, ostras, hau egin marko nuke ere pentsatu lokal mailan, ez? Orduan, gaur egungo erronka handienetariko bat, nik uste dut hori dela, alde batetik, adimen artifizialena, eta bestetik, hartzailearentzat gu informazio iturri fidagarri izatea. Hori da, hori galdetu bat nizuen ere, eguneroko lanaren artean, ez dakit 25 urte hauek ospatzeko ekitaldirik edo zeozer berezirik antolatzea pentsaturik duzuen, jada buruari bueltak ematen hasi altzareten, edo ideiarik alduzuen buruan. Itxi berdago buru belarrik. Egia da, gaur egun Antxetak daramatza 4 urtean zehar hainbat ekitaldi antolatzen. Eta ez Antxetak bakarrik, baizik eta edozein eragilek, ez? Baina bizi dugun eguneroko erritmoan ohartzen gara jendeak nekez. Gustora joango ginateke denok hitzaldi, antzerki eta abarretara, baina gero izan lana etxea edo kontziliazioa nekez iristen gara nahiko genuken horretara. 10 eta 15 urte hurrenak guretzat oso trinkoak eta intentsoak izan ziren, apustu egin genolako urte osoan zehar zerbait antolatzea. 20. harrapatu gintuen erdi pandemian eta gainera Antxetako Hendaiako estudio berrien obra guztiarekin eta hango inaugurazioarekin. Orduan, ontarako pentsatzen ari gara festa bat egitea, guretzat eman nahi dioguna etxeko itxura, Fikoban izango da, otsailaren 26 arratsaleko 7 eta gure inguruan ari direnei, kolaboratzaileei, instituzioei, egunerokoan Antxetari babesa eman dioten horiekin eta horiei luzatuko diegu gonbidapena.
Eta amaitzeko bikote, ahotsa zarete, egunerokoan irratiaren beste aldetik hori informazioa zabaltzea zarduratzen zarete, baina konta iguzue, entzulei zuzenean zuzendutako mezu bat bidaliko behar bazenute 25 urte hauen inguruan edo honekin loturik ze esango zenieketen edo. Nik itxaropena. Mundu aldakor eta konplejo batean bizi gera, baina duela 5 urte baita ere mundu konplejoa zen. Ez dakit aldakorra, baina bai mundu konplejoa zen. Eta nik uste dut itxaropena dago. Euskararen dako itxaropena, Euskal Herriare ikitzearen dako itxaropena, bebidasoa rol garrantzitsu bat kokatzen du, eta aipatu dugu. Eta bigarrena, beldurrik ez. Ni komentzituta nago aldaketa asko datozte, adibide artifizialaren gatik. Normalmente jarrera preventibo bat hartzen dugu, antxetako ekipoarekin kontrako hartu dugu, esan dugu, guazen aprobetxatzea aldaketa guzti horiek, eta erronka importantea ditugu, gaztearen gana ailegatzea, gazteen hizkuntz ohiturak, euskararekiko hizkuntz ohiturak aldatzea, eta transmititzea irrati komunitario gisa ditugun baloreak, eta balore horiek ikusten dugu gaur egun zenbait elementuen inguruan, aiztasuna edo Palestina edo zenbait gauzak gertatzen ari dira, balore sustraitua daude gure herrian eta hori garatu ez. Kontatutako guztia eskertzen dizuegu, baita zuen denbora ere, gure partetik zorion goxoenak opa dizkizuegu eta etorkizunean ere ibilbide honetan taldekidean nahi zaituztegu, beraz mil esker denboraren gatik eta zorionak. Eskerrik asko Irunero. Mil esker zuedi.